Ja, bueno, honekin amaituko dugu amo gaia, bale? E, azaduko du kontzeptu bat oso erresa dela. Azira niri ere kostatu zitzaidan ulertzea, batxilergoan nengoenean, gero pizkatxo bat, baina baina, oso errez, e, zagutza, e, e, jakingo duzu desberdintasuna. Zein da habitata eta txoko ekologikoaren arteko desberdintasuna. Definizioak irakurtzen, ba, ez zaitu oso harri eratzen, bale? baina ikusiko du. A ber, a ber, eh? Espezie guztiak ezaugarri jakin batzuetara moldatuta daude, eta ezaugarri horiek dituzten inguruneetan bizi daitezke. Ezaugarri jakin horiek espezie horren habitata osatzen dute. Bale, beraz, urtzintzen habitata adibidez, zein izango da, basoak ez da, ze basoetan bizi dira, bai? Bale. Urduan, e... Ia jarrituko dugu. Izaki bizi dun jakin baten bizi modua ahalik eta zehazten deskribatzen dugunean haren txoko ekologikoa deskribatzen ari gara, bale? Bizi modua deskribatzen ari gara. Hau da, atal pizkat funtzionala da, bai? Non ematen du bere bizitza? Bale? e, a ber, bizi modu hori deskribatzen elikadura mota, portaera, beste izaki bizi du batzuekin duen erlazioa, eta eren jardu, jardunak ingurunean duen eragina azaldu behar dira. Bai, orduan, habitata da, da e, ba, lekua, vale? eta e, etxok ekologikoa da lekua, baina bizi moduarekin erlazionatuta, bizkat funtzionalagoa da. Bai, ulertuko duzu e, e, sa, e hua, adibidez. Mm... Adibidez, jirafa zuaitzetako osto ez elikatzen dira, eta zebrak belarretan bazkaltzen dute, bai? Urduan, bi espezie horik belar jaleak diren arren, eta habitat bera daukaten arren, habitata izango da sabana, bale, lekua bera da, baina txok ekologikoa ez da berdina, ze jirafak osto ez, edo zuaitz, Egoiko aldeko osto ez elikatzen dira, eta zebrak ostera, beheko belarraz. Ulertzen duzue? Beitu, beste adibide bat eta honekin ulertuko duzue super super ongi. Haiz, zaguzarrek eta zorbeltzak, zorbeltzak beitu da, egazti mota bat, bai? Orduan, zorbeltzek, eganari direnean, harrapatzen dituzten intzektua jaten dituzte. Ojo aldato, beraz, airean, daude, bai? Berez, habitata, bai? Baina, ojo, txok ekologikoa, hau da, leku funtzionala, bai? bai, funtzion lagoa dena, ez da berdina, zergatik ze, e, zauguzarrek gauez egiten dute egan, bai, eta zorbeltzek aldiz egunez, ulertzen duzue, orduan abitata, beraz, abitata berdina izanik, bale, egan egiten dute airetik, bai, airez, e, airean, markatu E, txok ekologikoa, hau da, e, funtzionaltasun hori, desberdin daukate, bai, hau da, bata gau eze egiten du, eta bestea egunez. Ulertu duzu e desberdin tasuna? Ez dute nahiko argi dagoela. Bai? Bueno, orain itza ingo dugu, e, izake bizunen arteko harremanaz, bai? Orduan, e, bisun bizun bimotatako harremanak daude espezie artekoa, edo espezie barnekoa barkatu, espezie bere... E, espezie berean ematen direnak, eta espezie artekoak, espezie desberdinen artean, bale? Orduan, e, bueno, lehen, lehenik eta hori jakin bar dugu zer vale? direan harreman trofikoak, honetaz, dugu, bale? harremantrofikoak zerdia, zer dira, pues, trofikoa daude, oinarrian daude, ekoizleak, bale? Dira, berenik gaiek e, ekoizten dituzten, e, izaki bizidunak, autotrofoak ere ditzen diogu, eta landareak, algak, zemait bakterio, bale? Hmm badidez, fotosintesi bidez elikatzen dira, bale? Gero kontsumitzaileak, kontsumitzaileak horrela ditzen diegu, ze beste em, izaki bizidun batzu ez elikatzen dira, bale? Tortuan, izango dira lehen maiakoak, ba, ekoizle ez elikatzen badira, bigarren maiakoak, ba, belar jale ez nagusiki elikatzen badira, eta hirugarren maiakoak, ba, nagusiki beste aragi jale batzuen E, batzuetatik elikatzen badira, bale? Eta gero izan, egongo dira, azten ditugu labeti deskomposatzaileak, bale? Orduan, deskomposatzaileak funtsezkoak izango dira zikloa berriro izteko, bai? Hau da, bezizak ibizidun batzu, batzuen ondakina zelikatzen dira, eta sustantzia horiek deskomposatzen dituzte eta bakun e, bilakatzen dute, bale? Adibidez, onjoak eta zenbat bakterio, bai? Orduan, ekosistema batean, materia eta energia, e, E, energia maila batetik bat, bestera bat, bat, igarotzen da eta e, fluxu hori katetrofikoen bidez ematen da, vale? Bai, orduan katetrofikoa gogoratu, ez dakit adibidez. Ba, bale urdina krilla jaten du. E, gero orkak, Bale urdina, bai beti gezi asko goratzen duzu, gezi batzu jarriko ditugu e, katetrofikoak edo saretrofiko horiek irudikatzeko, bale? Saretrofikoak dira kateak linealak izango dira, baina berez, e, izaki bizidun harremanak ez dira linealak, ez da? Ka, zareak e, osatzen dituzte orduan, deituko diogu saretrofikoak trofikoak harreman horik modu komplezua guan adirazten direlako, ze e, baleak e, balea jaten du e, baina ez dakit, ez dakit, ez dakit, adibidez, e, kril, krila, e, balearen elikagaia da, baina bebai txibia baten elikagaia, bai, beraz, e, sare oso konplezuak sortu daitezke, bai. Orduan gero dauzkagu espezie barneko harremanak. Zeba, eze harreman e, sortzen dira espezie barnean, ba, familia asoziazioak, bale? gurasoak eta kumeen harremanak dira dibidez, e, asoziazio sozialak, zer izango dira horiek, ba, egin beharreko lana partekatzeko kolonia bat osatzen duten banakoen taldeak dira, dibidez erleak eta inurrien taldeetan gertatzen dena, asoziazio taldekoiak, ba, aldi baterako elkarrekin bizi diren banakoak, adibidez migratzeko, janaria bilatzeko, bale? Bai, eta kolonia asoziazioak ba elkarri lotuta dauden egitura zendoak osatzen dituzten e, banakoak dira koralak, bale? Koralak, adibidez, zenbat belak eta itsasoko hainbat ornogabek ornogabez osatuta dago. Eta gero espezie arteko harremanak ba betikoa harrapak, harraparitza izango da banako batek harraparia beste bat harrapatu eta hiltzen badu, harrapekina parasitismoa banako bat bizkarroia dena e, beste baten hostalaria, bale? bizkar bizi da, eta e, kalte eginez, eta bebai bai, eriotza e, e, eragin dezake, bai, inkilinismoa zer da, ba, banako batek, beste espezie baten gorputzean, edontakinetan, babesa urkitzen du, bale, kalterik eragin gabe, bale? E, eta gero, komentsalismoa banako batek, etekin ateratzen dio, beste organismo bati, adibidez, e, usoa eta gizaki arteko harremana hori da, bai, komentzalismoa, mutualismoa, bai, bi banako edo gehiago elkartzen dira, eta e, biek ateratzen dute, e, e, ba, oi, e biek ateratzen dute e, bata bestearen super onuragarria da, bale? Erlazio hori onuragarria da bihotzat, bai. Eta gero, e, Simbiosia, pues izango da, Eba, ba, muturreko mutualismo mota bat da, bale, simbiosia harremana dagoenean, izaki bizuenen elker, elkarren beharra dute bizitzeko, bale? Eta likenek, zer zen likena, landare eta e, landare bat eta alga, edo ojo bat eta alga baten arteko erlazioa da. E, algak zeraterako du, ba, ezetasuna, eta onjoak zeraterako du, e, baterako ba, ditu e, eh, elikagaiak, bale? Orduan asoziazio horretatik biek aterako dute onura, bale? Eta bueno, oreka ekosistemetan ba betikoa eh, leku batean nahikoa baliabide daudenean, espezie bateko banakoak arrakasta zugalduko dira eta populazioa hasiko da, bale? Baina ojo, eh, ez dago ongi ere populazio bat etenga behaztea, bai, zergatik ze, ba, egongo dira faktore mugatzaileak, elikagaiak eta bar. Bai, orduan horrelako kasuetan ekosistema orekatua dela diogu, bale? Orduan, e, populazio guztiek e, e, mugatuko dira faktore natural baten bitartez, bale? E, beti da utopia bat, bale? Baina e, ez da inoiz beteko egoera perfecto hori, bale? Edo behar bada baina oso gutxitan, bale? E, orduan, e, ekoizleen arraparien eta arrapakinen arteko oreka, bale? e, e, o, mantendu behar da, vale? Gaur egun, arrapari batzuei esker, belarjaleen populazioak ez dire inolako kontrolika behazten, bale? E, arraparien eta arrapakinen arteko harreman hori, o, ekosistemetako populazioen arteko horrekari eusteko moduetako bat da banago denborarekin. Kogoratu, ba, e, askotan euliak iltzen dituzuela, baina euli hori badaude, hori, em, e, euri hori egongo da, e, elikatzeko eta gogoratu, gauza hauek egiten dut zunan, e, gogoratzen duzu hori esaldia, e, erleak iltzen baditugu, e, ba hori, e, desagertuko garela, zergatik, zer erleak pol, polinizazioari esker, ba hori, e, e guztia mantentzen dute. Bai, orduan erlerik ez badago, polinizartziorik ez, landarerik ez, oksigenorik ez, eta guk, pff, kaput, bai?